Gara, 7 lurraldez osatutako herri bat gara. Herri izaera duena, ohitura duena, bere ohiturak, bere zuzenbidea, bere kultura, bere hizkuntza, munduari begiratzeko modu bat duena. Eta herri gisa, Europan, bere burua ere lekutu nahi duena. Elkarrekin, ezinbestean, zenbat aldiz esan dugu, elkarrekin egin behar dugula bide hori, elkarrekin baldin bagoaz, akaso gehiago kostatuko zaigu, baina luzeago izango da iritsiko garen leku hori, eta ederragoa baita ere. Beraz, elkarrekin egin behar dugu bide hau, eta gaur goizean egin dugun prentsaurrekoan ere hori adierazi dugu. Ordezkari politikoak, eragile sindikalak, gizarte eragileak, herritarrok, denok elkarrekin, bi gizakatetan elkarri esku emanda, ibili izan gara. Jakin gabe sarritan nori ematen genion eskua, baina eskua emanda, bete ditugu erronka horiek.